Ainhoa? Ez argazki bat, Entzun. Noizbait sentitu duzu zure eskubideak urratuta daudela? Ba, ezakit. No sé, supongo baietz, ez? Ainhoa, enroiatu lan bateako da. Aita, zeba galetzea zo nahi, nik ez dena izure lanan atea eta gutxio bideo baldin bada. Ba, jendea behar dut giza eskubideen inguruan galderak erantzuteko. Eta zebatzak aleateatzen. Bale. Venga, lagunduko izot. Ba, nahi guatea eskualeko ekipo misto bat, profesionala dena. Nahi pertsonalki euskaraz bizitza gustatuko litzaidake. Niretzako danok etxe bizitza bat edukitzeko eskubide izatea eta lan duin bat edukitzeko aukeri izatea. Inork ni epaitu gabe nahi dudan sexukoa identifikatu eta nahi dudan pertsona maitatzen. Me gustaría encontrar un trabajo que se adapte a mis circunstancias. Euskalduna sentiruten nazen eginean, espainola nazen dokumentu bat barik bizitzea. Me gustaría seguir trabajando en lo que me gusta. Gure erlazioa mundu guztian onartua izatea gustatuko litzaiguke. Gustatuko zitzaidan azkazalak margotzea. Niri gustatuko litzaidake telebistako aurkezlea izatea.